Ongi etorriak osasuntsu eta pozikeko beste programa batera. Gaurkoan artikulazioen minari buruz arituko gara, nola prebenitu eta arindu. Eta horretarako medikoa den Irati Ruiz dugu gurekin platoan. Kaixo Irati. Kaixo Itxaso. Beraz, artikulazioen mina. Batzutan dirudi adin kontuko gauza dela, baina bueno, ez beti, ez? Ez, azkenean artikulazioak adinarekin artikulazioak desgaste bat sufritzen dute, eta desgaste horrek azkenean bere ondorioak dakartza, ez? Hantura artikulazioetan eta horregatik ze gomendatzen da batez ere pertsona helduetan. Ez bakarrik pertsona helduetan, mundu guztian, baina batez ere pertsona helduetan azkenean badirelako fragil edo hori igual, ez? Pixka bat okerrago dabitzatelako. Ze gomendatzen dute ariketa inpaktu gutxiko ariketa fisikoa egitea, ez? Ibilketak egitea, bizikletan ibiltzea, igeriketa egitea, horrelakoak oso gomendagarriak dira. Ez bakarrik indar eta inpaktu gutxiko ariketak egitea, malgutasuna ere landu behar da eta oreka. Oreka oso garrantzitsua da. Yoga, pilates eta horrelakoak ere, horretarako ongi. Horrek azkenean lurrera erorez daitezen prebenitzen du, ez? Eta jende helduan batez ere, ez da arraroa, ezurrak eta artikulazioak gaizki edukitzea eta batean bat haustea. Bai, etxean kasu bat daukat. Erortzen den bakoitziko, apurtzen du ezurra, bai. Horregatik oso garrantzitsua da hori, ariketa fisikoa mantentzea eta batez ere inpaktu basukoak, oreka ere lantzea, malgutasuna ere lantzea oso garrantzitsua da batez ere. Hori artikulazio horiek osasuntsu edukitzeko. Eta gero kolagenoa batutan askontzuten da, edertasunari lotuta eta baina batutan behar ere kolagenoa behar dugu gure artikulazioak eta sano mantentzeko, ez? Bai. Eta kolageno naturala jan beharko genuke? Gomendagarria da kolageno naturala kontsumitzea, bai. Nola kontsumi dezakegu kolageno naturala hori? Batez ere ezur saldetan. Ni ez nago soitua ezur saldak egitera edo. Baina bai gomendagarria badela horrelako iturrietan, ez? Hori, kolageno naturala edukitzea. Ere, badaude oso gomendagarriak diren elikagaiak omega-3etan hori, potenteak direnak ere, arrainak, eta gero hosto berdeko barazkiak ere jatea oso gomendagarria da, eta fruitu lehorrak ere gantzak eduki badauzkate, baina oso gomendagarriak dira horrelako artikulazioak eta osasuntsu edukitzeko. Eta, adibidez, ezur saldaketa izan daitezke, hau da, oio ezurrak eta, edo izan ere arrain ezurrak, ze arraina berez ere kolagenoa dauka, ez, edo ez? Ez nago oso informatu horretan, gehien entzuna badaukadana bada, batez ere hori animalia, ez arrainak bakarrik, baina oioak, haragiak batez ere, ez? Ez nago oso sartu horretan, ze azkenean badaude bere materialak ez dira berdinak. Orduan, ohituak gaude batez ere, baina ez dakit oso ongi... Bai, igual nutrizionista batek hori jantzungo du. Hori behar bada nutrizionista batek erantzungo dizut. Bale, begiratuko dut, baita ere tiburoiarena entzun izan dut noiz, baina, begiratuko dut. Eta baita ere, hori, adineko jendearen artean, mina duten pertsona hauen artean, batzutan hori, artikulazioetan ez, artritis, artrosis eta hor, ze jarduera egiten dituzte? Ze, karo, batzutan igual, naiz eta nahi, ze egunero egingo dute, naiz eta mina eduki edo nola? Bai, ariketa fisikoak, endorfinak produzitzen ditu eta horrek ere minean eragina dauka, eta min hori gutxinaka murrizten doa, baina bai, azkenean egin behar duzun ariketa bada, zure gorputzak jartzen du limitean oraino egin behar duzun ariketa, ez? Min asko baldin badaukazu ariketa fisikoa egitean, agian pixkatxo bat gehitu bartzara. Eta gero ere, adibidez, artikulazio batean antura baldin badaukazu, akutua baldin bada, ze gomendatzen da, izotza bezalako gauzak jartzea, ez? Hori akutua denean eta inflamazioa edo antura dagoenean artikulazioan.
Beste inflamazio dantura batzuk kronikoagoak direnean, azkenean beroa jartzea gomendatzen dute, horrek azkenean odol fluxua hobetzen duelako, ez? Eta horrek laguntzen duelako mina hobetzen. Ariketa fisikoaz gain. Ni batzutan ere entzun dute, erortzen zarenean lehenengo gauza izotza, ez? Antura igual gutxitzeko. Bai, hori depende. Segituan, ez? Akutua baldin bada eta inflamazioa baldin badago, hotza jarri behar da. Baina hori kronikoagoa denean, bai, batzutan gomendatzen dutela beroa jartzea, ez? Edo hilerokoan ere, ez? Hilerokoan, ez da kronikoa, baina bai dela, ez? Iaia kronikoa, ez? Badaukagu hilabetero, ez? Baina hor beti beroa, ez? Hori, odol fluxua hobetzen duen, ez? Horrek azkenean kasu horretan hobetzen du. Zakit zerbait utzi dugun, ikuste egin dugula repasoa, adinaren kontutik, hotza beroa, begiratuko dugut kolagenoarena arrainetan ere dagoen. Duda piztu didazu eta... Bai, eski entzuna daukat, baina orain ez dakit zehazki, eta ez dut esango, azkenean ni ez dut oinarri zientifikorik horretan. Nik uste nutrizionista batek osongi gomendakotuko ditzula. Ni anestesista izan da, egia esan, gai horiek ez ditut osongi izan. Kontrolatzen. Hori da. Baina mila esker irati eta hurrengora arte. Agur itxaso. Estresa kudeatzea osasun mentala zaintzeko garrantzitsua da. Estresak, depresioa, antsietatea eta antolatutako gaitzak sor ditzake. Kudeaketa egokia ala nola estresaren ariketak, meditazio edo psikoterapiak pertsonaren emozioak eta burmuineko funtzionamentua orekatzen ditu. Horrek ondorioz kontzentrazioa, sormena eta egonkortasuna hobetzen ditu. Gorputz fisikoaren osasuna babestea. Estres kronikoak tensio altua, bihotzeko arazoak, irregularitate gastrointestinalak eta ahuldade immunologikoa eragin ditzake. Estresaren kudeaketa ala nola ariketa fisikoak jarduera erlaxagarriak edo aromaterapiak hormona estresaren eragina murrizten laguntzen du eta gorputzaren osasuna babesten du. Harreman sozialak hobetzea. Estresak pertsonen harremanak kaltetzea eragin dezake, nekea, iritzi konfrontazioa edo bai sozialaren urraketa ekarrita. Estresaren kudeaketa on batek pertsonen elkarrizketa, laguntza eta ulermena sustatzen ditu eta harreman hobeak eta sendoagoak lortzen laguntzen du. Bizitza kalitatearen hobekuntza. Estresaren kudeaketa egokia bizitza kalitatea hobetzen du, pertsonak buru argitasuna, autoestimoa eta emozioaren kontrola mantentzen duelarik. Bizitzako erronka kudeatzea atseden egokia eta pozik egotzeko estrategia osasungarriak gehitzen ditu eta horrek ondorioz, pertsonen ongi egotzea eta satisfazioa hobetzen ditu. Estresaren kudeaketa ezinbestekoa da osasun fisiko eta mentala egonkorra mantentzeko eta bizi kalitatea hobetzeko. Oraikoan, elikagaien xahutzea nola gutxitu sukaldean gaiari buruz hitz egin behar dut. Gure eguneroko ohituretan elikagai asko galtzen dira alferrik, eta horrek eragin zuzena du bai planetaren baliabideetan eta bai gure diru poltsan. Zein ohitura eraginkor daude xahutzea saihesteko? Elikagaiak alferrik ez galtzeko hainbat ohitura eraginkor har ditzakegu. Alde batetik, erosketara joan aurretik, hozkailua eta armairuak begiratu ze badagoen. Zerrenda batekin erosi, soilik behar duguna. Elikagaiak ondo kontserbatu, ontzi hermetikoetan, izoztu, bilgarri egokiak erabili, eta bar. Produktuak lehentasunez kontsumitu iraugintze data hurbilaren arabera. Eta noski, itxura txarreko barazkiak edo frutak ez baztertu, osasuntsuak dira oraindik. Nola laguntzen du menuaren planifikazioak xahutzea gutxitzen? Menu bat prestatzeak aste osorako plan eta zentzu bat ematen dio gure sukaldeari. Asteko menuaren bidez, jakin dezakegu zenbat eta zer erosi. Horrela gutxiago erosten dugu alferrik eta elikagaiak erabilgarriak bihurtzen dira plater osasuntsuetan.
Gainera, soberakinak aurrez pentsatu daitezke, adibidez, gaurko oilaskoa, biharko kroketa batzuk. Planifikazioak desordenaren aurka egiten du eta horrek zuzenean murrizten du elikagaien galera. Zein errezeta erabil daitezke soberakinak aprobetxatzeko? Hona hemen soberakinak aprobetxatzeko errezeta azkar batzuk. Adibidez, barazki purea. Zopa baten barazki soberakinak birziklatu egiten ditugu. Tortilla mistoak, patata, barazki, oilasko eta arrain pixka bat erabil daitezke. Gero, salteatuak edo wokak, adibidez, arroza, zereal edo haragi pixka bat barazkiarekin nahastuta. Pasta edo arroza soberakinekin, aurreko eguneko arrain lekal edo gisa baten hondarrak nahasten alditugu. Eta nola ez, kroketak, pastel gaziak edo ogitarteko beroak aukera gozoak dira beti. Amaitzeko erran, elikagaien xahutzea arazo globala dela, baina konponbideak gure etxetik hasten direla. Ohitura txikiak aldatu, hasteko menu bat prestatu eta soberakinak baliatu ez ezik, kontzientzia sortzen dugu gure elikadura ohituretan. Tipsak bankoan edo fondoak bankoetan. Jarriko ditugu behatzak aurrera begira, hankak zuzen eta oso garrantzitsua besaburuak ez dira egon bara horretuta bez eta atzera kaskapulak erabat bata besteari pegatuta. Eta hain ingo dugu ukalondoak atzeraka tolestu. Atzeraka eta ipurdia joan bara lurra bilatzera. Baina mantendu hartugu beti besaburuak atzekaldean eta ez hemen. Eriketa hau ez da proposa, sorbalne mugimendua ez daukaten pertsonendako edo oso brilldua limaukazu bizkarreko goikaldea eta dituzun besaburuak ere aurreratuta zure postura normalean. Orduan, horretarako badaude beste ariketa batzuk baina. Bestela, oso ariketa egokia da, hemen, atzeraka eta gora eta bera. Oso gora egiten bazaizu hau, egin dezakezu palanka moztu, motzago jarri eta hankak horrela ipini. Horrela indego errazago eta gainera postura honetan hankaren laguntzera dezakezu pixka bat bultzatzeko behar baldin baduzu. Baina garrantzitsua da ukalondoak atzeraka joatea eta ez alboetara. Alboetara joaten bada, gertatzen dena da, besaburuak joaten dira aurreraka. Aurreratu egiten zaizkigu. Eta guna ditugu atzean. Horregatik ukalondoak beti atzera. Hurrengo ariketa bizkarra mugitzeko da, eta ere buruz gora egingo dugu. Esnatzerakoan eta altxatu baino lehenago. Buruz gora jarri, besoak Kristo bezala ireki, eskuko partea goruntza, zeruntza, eta hankak igoko ditugu pixka bat. Orduan, honekin, eskuekin indar pixka bat egingo dugu, eta gorputza edo aldakak albo batera botatzen utziko dugu. Gogoratu pixka bat korearen kontrakzioa izatea. Albo batera eta bestera. Ikusten badugu gure gorputza ez dela heltzen lurrera, ez da zer pasatzen. Hemengo mugimenduak egin ditzakegu txikiak. Eta geroz eta gehiago helduko gara. Egunero egiten badugu, gure gorpitzaren mugimendua hobetuko dugu. Gainera hemen, korearen indarra ere lantzen ari gara. Hau beste distortzio kognitibo bat da, pentsamenduaren distortzio bat, eta oso ohikoa gure gizartean. Eta da, pentsatzea gauzak gertatzen direla nik egin dudalako, nik esan dudalako, edo nolabait nik parte hartu dudalako hortan.
Horrek zera egiten du, ardura gehiegi hartzea, hori lehenengo gauza, errealitatetik ateratzea ere bai, ze askotan gauzak ez dira gertatzen ni hortik pasatu naizelako. Eta, klaro, ardura horrek bi aurpegi ditu, ez? Txanponek bezala alde batetik dago, gauzak ongi ateratzen direnean, ez? Ardura niri esker atera delako, eta hor, narzisismo puntu bat inkluso, ez? Aratu daiteke. Eta gero beste aldea dago, ez da? Beste aurpegia, eta da erruduntasuna. Asko pertsona izaten dudanean, oso errudun sentitzen naiz. Gauzak ateratzen dira gaizki, nik egin dudalako, edo egin ez dudalako, edo lo que sea. Orduan, eragin oso handia dauka autoestiman eta gora bera handiak dituena. Askotan ikusten dudalako nire burua goian eta besteetan behean. Eta azkenean sortzen dena da nolabait identitate falta edo pizka bat, ez? Ez dakit zer naizen ongi egiten dituen pertsona, gauzak ongi egiten dituen pertsona hori naiz, edo gaizki egiten dituen pertsona. Hor, desoreka hori sortzen da barnean, eta, klaro, estresa handia sortzen da, beti eman behar dudalako onena, beti egon beharko naizelako adi, prest, eta dena gauzak ongi ateratzeko. Ze, klaro, ni ari naiz pentsatzen, nigatik gertatzen direla gauza horiek. Orduan, erantzungo dut nire jokabidea, ez, horren araberakoa izango da. Horrek osan dudan moduan, ez, autoestiman eragina handia izango du, ez dakidalako, oso zaila delako beti gauzak ongi ateratzea, eta azkenean ikusten dudalako nire burua askotan gauzak txarto egiten, eta gauzak gaizki ateratzen nire erruagatik. Orduan, oso ongi ikasi behar dugu bereizten, zer da benetan nik egiten dudana, zein da benetan nire ardura, zein den benetan nik horra iristeko daukadan gaitasun erreala, eta gero inguruan dauden beste baldintza guztiak hori horrela emateko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.